Egun hone guztioi, ingurumen eta lurralde politikarako departamentoaren izenean, ongi etorriak izan zaitezte Bilboko irira, eta gaur edo bi jardunaldi hauetan jorratuko den gaia interesgarria da oso guretzako, gure egunerokotasunean azken finean, bueno, usainen arazoa, deitutakoarekin topo egiten dugulako, eta espero dugu denontzat lagungarria izango dela bi jardunaldi hauetan zehar entzungo ditugunak.